Arratsaldeon oñati, kablekin ze arrisku. Arratsaldeon oñati, kablekin ze arrisku. Asma dezakegun, zer itzali ta zer piztu. Kaixo zale kurioso, gogo handia daukagu. Kaixo zale kurioso, gogo handia daukagu. Berso ta soinu berrien bila etorri garagu. Arratsaldeon iritsi da, erakusteko unea. Arratsaldeon iritsi da, erakusteko unea. Bateratu daitezkela, senpelak ta autotunea. Karnabalak norma ustea, izaten ei du jatorri. Karnabalak norma ustea, izaten ei du jatorri. Bertso saio honen antza, arni ezaioke horri. Ze kristote den saio hau, baduzu pentsa moldea. Ze kristote den saio hau, baduzu pentsa moldea. Ba espero duzun hori, baino pixka bat hobea. Ta inori buruko minik sortutzen bazaio aran. Ta inori buruko minik sortutzen bazaio aran. Ibuprofeno bat hartu, afaldu eta lotara. Belagitan ez delako, ogen gozoa pumpuman. Belagitan ez delako, ogen gozoa pumpuman. Gero apreziatuko duzue isiltasuna. Bueno, hau astera doa, ta honezkero ez da mutu. Bueno, hau astera doa, ta honezkero ez da mutu. Itzali ta piztu edo, itxungi eta isu.